talde bat aukeratzekotan, esan dut residente. Zergatik orokorrean kalitate handiko talde iruditzen zaidalako, edo Rene bera, bere letrak maite ditut, bere ritmoak, baseak, haukan flow hori edo jarrera hori piloa gustatzen zait, eta zuzeneko batean ere egoteko aukera izan nuen, eta zuzenekoa ere bai oso hona izan zen. Bai, bueno, ba honi buelta asko eman dizkiot, baina azkenean uste dute aukeratuko dudala Atzo da bihar, Kentzazpiren lehenengo diskoa, behin eta berri sentzen nuelako, behin eta berri gaztetan, eta segurazki gehien entzun dudan diskoa hori delako. Kantu bat, Phil Collinsen, Another Day in Paradise. Eta zergatik, azaldiko zergatik, nire amaren tripan nengoenean, amak abesti hori behin eta berriz entzuten zuelako gimnasia egiteko, eta txikitatik asko jarri dit abesti hori, gara jo horretan oso modan zegoen, eta betidanik izan da entzuten dudan abesti bat, eta zerbait berezia sentitzen dudan horietako bat. Bueno, ba, orain dela gutxi Olatz Salvadorrek atera du disko berri bat, eta bere aurkezpen kontzertuetako batetara joan nintzen, eta badago abesti bat non esaten duen mine ematen badizu, ez egon hor, eta on egiten badizu, gelditu hor. Eta niretzako esaldi hau beti izan da lema moduko bat, ez esaldi hau zehatz mehatzez, baina bai askotan esan dudala, si no aporta, aparta. Eta iruditzen zait oso gauza garrantzitsua dela, ez bakoitzak bere bizitzan mine ematen duen hori baztertzeko adorea do izatea, eta ordea ba, zerbaitekon egiten dizunean ba, horri eutzi behar zaio. Oso ondo. Ba, zalantzarik gabe, Leire Letu izango dut, berak daukalako nire ustez, Euskal Herriko ahotzik politena, edo politenetako bat, seguro. Ba, behitu bai. Alde batetik zoritzarrez pena handia ematen didalako, gaur egun ehuneko 80 streaming bitartez entzuten dut, baina emozionalki oso lotua nago oraindik diskoetara, CD-etara. Kaseta pizkaturrun gelditzen zait, izan nituen nire garaian, baina diskoak oraindik ere erosi egiten ditut. Egia esan, pentsatu ditut bi leku oso bereziak izan direnak niretzako. Bertan jotzea ba marabillosoa izan da, horietako bat Ondarrun, portuko Rampin, bueno, zelako leku polita eta badauka sarma berezi bat, eta beste bat Strange Fruit izeneko areto underground bat Korean egon ginenean, oso leku berezia eta polita. Bueno, eta nora joaten ez gustora, musika entzutera zuzenean, baina azken aldian gogo handia daukat Bilboko Aste Nagusian kontzertu bat ikusteko, beraz, hori izango dut, bai, Bilboko Aste Nagusian. Hau oso argi daukat, 2001 urtean Kuban egon nintzelako, eta aukera izan genuelako Santa Claran bertan Pablo Milanes ikusteko hango plaza batean, da izan zen, niretzako esperientzia zoragarria. Asko maite nuen bere musika, egia esan etzean asko entzun dugu Pablo Milanes, eta oso esperientzia polita izan zen. Hau zuzenean, Kuban, takit, giroak laguntzen zuen, gauak laguntzen zuen, da horixe. Bai, gogoan dut. Ella Baila Sola lehenengo diskoa izan zen, eta behin eta berri izan zen nuen, eta horren ostean Ella Baila Solaren bigarren diskoa, zeke, bueno, Marilearen oso fan izan naiz beti. Antze daukat, eta Iker Laurobaren Udaberria diskoa da. Son dos.